Kaixo, zen moduz, Euskarin alde ustenik Euskaldun danok gaudela, esango nuke, ez, galde ez du euskal behintzen, gutxi izan luke, Euskarin alde egongo ez nahiz, Euskarin alde, ez? Beste galdera izango litzeke, Euskari beste hizkuntzen pareku izen berdu? Pareku alda, beste hizkuntzekin gure Euskari? Persona bagutxe o lagun bagutxe izangoa bestin pareku dabar, baina hizkuntzi bezala Euskari ez da bestien pareku. Besti itzaizko aliatzen pare horta. Eta hoxe da zalut digutena. Dala beste hizkuntzien pareku. Eta ez da. Hizkuntzia da esango nuke kultura esaten hortaz eta tresneri guztile sortzean aurreneko tresna. Tresneri guztile sortu die gizakio dakeuleko tresna hau. Zen da, hizkuntzia. Da hizkuntzia, Euskari ikusita, inberdana beste begi batzukin ikusi, zeratik, bizi galago esango nuke miope. Ikuste dugu, bapaten aurrin dakeun oixe bakarrik eta ez dugu sakontasunen ikusten. Eta sakontasun horta gainea itxutasun hontatik ezin da dagoen igene pentsatu. Eta gure zientzia hau, gaur egunin zientzia eta zientzia egin betetzeako jendie hau, itxu inde daun zientzi lariz osaute dago. Zientzilari txakotaz bete, esango nuke. Eta orduan, barneratzi mundu urta oso zaila egiten da. Gainera, bapateko azkartasunen bizi nahi dugu eta harrapakariek bihurtu gea, eta orduan ezin dugu era horta aurrera egin. Honek dakar galera bat. Gero, saldu digute, eosen neurriten, eose gauzeiti da hola. Bai, eskolak, lanak, gauzetanak, aurrerapen hontan, saltzen diguten aurrerapen, ez dan aurrerapen hontan, pentsatzen dugu horrekin aurreratu ite gala gaina. Eta horrekin iten egiana da, itotzen gizarte mogun. Eta hizkuntzetan ere, hain aurreratu izango ali hizkuntza horiek, erderak, behaien herrialdiek beste harreman bat izango lukete. Ibiltzen magia begira zenbatainoko harreman egokile eta biziposin bizigean, benetan ez du asko balio. Da ezkeun tresneri horiekin eta aurrerapen guzti hauekin ez du balio hortako. Euskari balio aldu hortako, jarri algea begire hortan. Euskaltzale, antzinako euskaltzale izango duke, edo aurreneko euskaltzale guztiek hau aipatzen dute, hau aipatu, eta gaur egunea iritsi gea gauzeketenetan bezala. Asaleko edo markuekin, pinturi ikusi gabe markuen gelitzegea, margoan gelitzegea, markoan, eta gauzetanetan gelitzegea hori sakontasun gabeko harremanin. Harremanin gabe. Gero dira ustezko jardun bat, gero da, nik ikustetzena. Eta orduan, egin berro dago sakontze hori, bestela jai. Eta hori egin behar dute Euskaldunek, eta hortek hartuko dugu sendotasuna, bai geuretzako eta bai guztientzako. Euskari dalako ondare, gizadi guztien ondare bat dalako. Eta hortaz geure espalemean jabetzen, nola jabetuko dira bestik. Horretik,
kanpoko asko gelditzen die, harritute eta txunditute euskerikin, zerbait somatzen dutelako, baina gu geu bihurtu geha aberaz berri antzera, haigea hor aberaz berriek eta harik oskor gazte berri zela ez, talka inez geure hartin, mozolo batzunera, o mozolo batzun antzera. Venga, ondo izan.